Bueno, kaixo, espero dut ezagutuko nauzuela eta berriekin nator. Esatera nator aurten Daniel, ez dela saka bira bueltatuko. Pen handiarekin nago, nik uste bai Markel eta bai Daniel pen handiarekin daudela, baina, bueno, bakarrik hitz polita ditut esateko, ze goazen niretzako kriston esperientzia izan da. Mundu honetan abia puntu bat izan da, eta honetan oso momentu politekin gatuko naiz. Momentu txarrak egon dira, negarra asko, besarka asko. Adibidez, esan behar dakat egiz, kai hariten gara grabatu genunean, txaluparen sekuntzi hori, ez zela oso ondo ju, neuri asko iten zuen, kristonotza, baina hori egiz gogorra izan zen. Baina momentu politak ere bizi izan ditugu. Musikalak nik uste niretzako oso bereziak izan direla. Bam musikalean izugarri ondo pasan nire lagun Nikolearekin, kriston parrak bota genitun, eta bideoklipan ikusten da gure zoriontasuna. Eta, bueno, bukatzeko, esatera nator, mila esker, guazeneko lantalde guztiari, benetan, asko ikasi ez zuekin. Eta besterik gabe, baita ere mila esker zuei, oso bereiza izan da bi urte hauetan jaso dudan maitasun guztia, bai kalean eta bai sare sozialetan. Eta benetan, mila esker, izan zoriontsu eta etorkizun baten, beste proiekturen baten, elkarrekin gozatzeko aukera dugu. Beraz, mila esker, eta ondo izan. Aio!